bilduko gera, itza galduko badegu. Itzak behar duen zuna, itzak behar duen zuna, inorra dituko duna. Bestela segizazu berriketan, segizazu berriketan, beste hainbeste urtetan. Zentzua duten artean, itzak jarriz paperetan. Zentzua duten artean, itzak jarriz paperetan. Egia esan, eguraldia medio aldatu behar izan da, hau etzan gure hasierako dakizuen bezala ospakizunerako lekua, baina, garrantzitsuena zuek zeate eta hemen zaudete. Urte guzti hauetan aldizkariak bidelagun izan zaituztegu guztiok eskertzea nahiko genduke. Modu batean zein bestean parte hartu dezuenok. Arrazia ateratzen, idatzia prestatzen, kolaboratzailea proposatzen, elkarrizketak egiten, publizitatea lotzen, zuen irabakia hartzen, maketatzen, beratak ipintzen, alea banatzen, eta bar, zenbat jende honen bueltan. Hilabetero zuen eskutan egoteko. Ahaztu gabe, ezinbesteko irakurreo. Denok izan zeate beharrezko berriketanek 25 urteotako historian. Eta zuekin guztiokin jarraitu nahi dugu bidea egiten. Beste mende laurden batez gutxienez. Ez unik ez daka, lasai. Vale, orduan,